Zuri ere gertatzen zaizu liburuen aurrean jartzen zarela eta ez dakizula ikasten nondik hasi, gai bateko ideia nagusiak ateratzea kostatzen zaizula, edo lan bateko atalak zentzua eduki dezaten bat egitea zaila egiten zaizula, zure burua horrelako egoeraren baten identifikatuta ikusten baduzu, mapa mentalak lagungarriak izango zaizkizu. Baina zer dira mapa mentalak? Tresna bisual eta grafikoak dira, ideiak, ezagutza, kontzeptuak antolatzen eta irudikatzen lagunduko digutena. Oso lagungarriak izan daitezke, ikasi behar duzun gaiaren ideia orokor bat egiteko, aurrez ikasitako materiala birpasatzeko, lan bateko ideia nagusiak antolatzeko, jende aurrean hitz egin aurretik zure ideiak ordenean jartzeko, edota proiektu berri bateko ideiak antolatzeko. Baina zergatik dira erabilgarriak mapa mentalak? Oinarrizko ideiak identifikatzeko, oroipena finkatzen laguntzen dutelako, gako bisualak erabiliz, irudiak, koloreak, figurak. Gai konplexuen ulermena errazten dutelako, edukia ataletan zatituz. Materialaren barneratze eta asimilazio prozesuan lagungarriak direlako, edota birpasaketa errazten dutelako. Baina nola egin mapa mental bat? Eman beharreko lehenengo pausua gai edo kontzeptu nagusia zehaztea izango litzateke, eta hau gure maparen erdian kokatzea. Bigarren urratsa ideia nagusiak erlazionatutako beste ideia garrantzitsuak identifikatzea izango da, eta hauek hitz zehatzak, irudiak edota ikurrak erabiliz irudikatzea. Eta hirugarren pausua gainerako ideiak ideia nagusiarekin erlazionatzea izango litzateke. Horretarako bigarren mailako ideiak oinarrizko ideiaren inguruan kokatu ditzazkegu, erlojuaren orratzen zentzua jarraituz. Kolore desberdinak erabili daitezke ideia multzoak irudikatzeko, edota letra tamaina desberdinak erabili. Argazki bat ateratzea bezala da, errezagoa izango da zure oroitzapenean mantentzea. Gehiago jakin nahi baduzu, sartu irubebikoitza.show.deusto.eusen edo jarri gurekin kontaktuan show@deusto.es helbidean.